Eri txokatu bat zaitena, eta udaltaldeak beraiek ere hori esaten dute. Beraiek ez egiten ni burubilarrek proiektu horretan egoera. Eta beraz, niretzako hori handi bada, nire horita 10 urte bizi naiz 17 horrek behari, semeak hemen hasi dira, eta beraz, ni hemengo sentitzen naiz. Niretzako hori handi bada. Zue jakin gabe, udaltaldeak, hemengo taldeak eta horrengoa jakin gabe, diru gautza finantzatzen, hori niretzako hori handi bada. Guareak pensatzen, kainabera, hainbesteko kainabera multzo bat azatzen ari danean, ze erabilera eman horrek. Ekonomikoki, o erabilera iraikuntzan, bestia, hori airea pensatzen, zete 10 kilometrotan landu da. Pasizan proiektua hoen laurte, hoen ditana ezagutatu, zete kainabera landatzen da, ura zeuri egin. Iraia, urri. Baina uruko udararte lehotziak, kainabera lehotu egiten du. Ureztatzen dute hastea. Urte betea. Gero zuez pila bat landatzen nahi dira, bertan indudezekuak egokitzen dana, baina hori piru laurtian zeitokitan da ureztatu dira. Eta gauzak hori hemen sozial ikuspegitik lan hori egina emakumeak egiten duna. Zatean emakumean egoera, guaintik, hemen baino gaizu da, zatik familian eredua ez da hemen gure zautu bezala, amaguntzaren aldetik, eta hiru seme bataz beste egituz. Orduan emakumeak gana egiten dute, ematen diote zekaleak, garila, bestia jatiko, eta beste batzen diru